Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua. Gaurkoan gai korapilatxo bat jorratuko dugu, gai transversal bat. Maitasun erromantikotik landaren zaintzara, lan invisibilizatuak, patriarkatua, mila gai jotzen dituen korronte horretaz arituko gara. Gaurkoan ekofeminismoa. Orbaibarko mendiak, mosaikoak hartutako paisaia. Pirinioen aurreko eta erdialdearen arteko ibar lasai hau mikroklimaz eta trantsiziozko parajez ziprindiztuta dago, eta mosaikoak hartutako paisaia da nagusia. Izan ere, ederki txandakaturik ageri dira hainbat landaretza forma. Hala nola, bazkalekuak eta sastrakak, pagoek, arteek, eta erkametzek osaturiko basoak, terrazetan antolatutako alorrak, hau da, mahastiak, almendrondoak, olibondoak eta zerealak. Hitz batez, orografia berezia, ibarraren ezaugarri eta bereizgarri. Eta gaurkoan ekofeminismoa solasteko Mirene Begiristain handiarekin gaude, bera astrofizikaria, ez, oker? Ez. Holako zerbait. Hoixen. EHUn ekonomia fakultatean irakasle eta agroekologiako eta ekofeminismoko gaietan ikerlaria. Egunon, Mirene? Egunon. Bueno, ekofeminismoa solasteko nik uste haunditzek izaten dugun zalantza bat, orokorrean zer den ekofeminismoa, zeren pentsatzen aldugu, bueno, nik irakurtzen badut ekologiako liburu bat eta gero feminismokoa eta erraten dut, hartzeut hortik ideia bat, hemendik bertzea, listo, ekofeminista naiz, nola da asunto hau? Bueno, ez dut uste, hain simplea danik, bai? Ez da mix bat, ez? Hartu bata gehi bestea. Uste zerbait komplejoagoa ere badala. Bueno, uste ekofeminismoak mundu ikuskera bat ematen digula. Eta mundu ikuskera horretan, gure pentsamendua eta praktika, praktika kritikoago bat eraikitzeko aukera ematen digula. Egia da, edaten duela ekologismotik, edaten duela feminismotik, baina mix bat baino gehiago edo batura bat baino gehiago, bi liburu irakurrita, ustez badala txirikordatzen diran begiradak, teoriak eta praktikak, eta zentzu horretan ekonomian, kulturan, politika, arlo desberdinak batzen ditu, nolabait orden sozial berri bat eraikitzeko, hausnartzeko, birpentsatzeko. Orduan, bai edaten du batetik eta bestetik, baina ez da bien batura bakarrik. Ekologismoa izan daiteke patriarkala eta feminismoa izan daiteke oso ekologista, momentu batean, uste dut. Orduan, Eta horra aipatzen zenituen ezberdintasun egoten aldiren, baina zer dute komunean, bi begiradet zerbait baldin badute? Nik behintzat ustetik ikasi dugula ekofeminismoak mahai gainean jartzen duela ekodependentea garela, naturarekiko eta natur sistemekiko dependentea garela, eta interdependenteak garela geure artean baita ere. Gaur egungo krisi ekologiko eta zaintza krisiak eta koronavirusaren garai honetan, ustetan bizi izan dugu gure etxeetan, zenbaterainoko beharra daukagun gure artean zaintzeko, elkarri zaintzeko, eta baitaren natur sistemak aintzat hartzeko pandemia bat etorri zaigulako, bioanistasunaren izugarrizko galera eduki dugulako azken hamarkadatan. Orduan, bien batura horretatik eta segurazki mendebal honetan, zen ekofeminismoko begirada desberdinak ere badira. Eta feminismoan batzutan ere
Ekofeminismoa ez dago momentun batean, gai jakin batzuengatik oso, begirada oso positibotik begiratu izan, ez? Baina gehien laburbiltzen duela Mendebal honetan, nik esango nuke ekodependentzia eta interdependentzia. Beraien baturak egiten duena da gizakia erdigunetik kendua, antropozentrismo hori apur bat, ez? Eta baitare feminismoak erakutsi digun bezala androzentrismo horretan, ez? Interdependentea garela eta elkarren beharra erdigunera, bizitzak erdigunera horretan hori ekartzea. Eta, nezakita ados zauden, baitere komunean izaten aldute pixket lan invisibilizatuak diren batzuk, ez? Zaintzak izaten aldirenak, edo naturak ematen dizkigun zaintza eta zerbitzu batzuk, hori, ez daudela erdigunean, ez diegula egiten kasu sobera, eta beraz horrek ekartzen aldu, hoien marginazio bat, zapalkuntza bat, eta ezakit hor kusten duzun paralelismo bat bien artean. Erabat. Hor metafora, asko erabiltzen duguna ekonomia feministan bada izeberrarena, ezta? Eta itsas mailatik gora da gaur egungo ekonomiak jasotzen duena. Hau da, barne produktu gordina kalkulatzen danean, bakarrikan merkatua eta zerbitzu publikoetan mugitzen den eremu hori aintzat hartzen da. Baina ur mailatik bera, izeberrean inbisiblea geratzen dira beste lan guzti horiek. Etxeetan ematen diranak, gure komunitatean ematen diranak, eta natur baliabidekin ere elkarraren manean garatzen diran lanak, ez? Orduan, lana erabat invisibilizatzen da. Izan ere, egin izan dira azterketak, eta berez, ordaindu gabeko etxeko lanak, suposatuko luke barne produktu gordinaren 27%, Euskal Herriaz ari gara, ez beste leku batzuetaz, eta gainera, lan horiek 70% baino gehiago emakumeak garatzen dituzte, eta badakigu, eta gure egunerokotasunean ikusten dugu, migratuak diran emakumeak ere badirela horiek, eta badaukala beharrezkoa baduela ere ekofeminismoak begirada antikolonial hori ere garatzea, ezta? Orduan, lanarekin erabat, zen egunerokotasunean eraikitzen du lana eta ekofeminismoa bera, ez? Orduan lotura zuzena da. Hortaz aipatzen zuen pixket bizitzaren garrantzia, nola bizitza kontzeptua jarri den orain bi diskursuetan erdigunean, horregatik, ez? Azkenean, bi korronte horiek direlako bizitza duinak posibilitatzen dutenak, baino aldi berean kentzen diegu balioa eta pentsatzen dugu bertze gauza batzuk nire zer dakit, dela kotxea, dela izatea ez dakit, exitoa eta horiek direla merezi duten bizitza bat, ez? Eta derbente hauek batzen dute erdigunean hemen garrantzitsuena da bizitzak bera hasteko posible izatea. Bai, eske nuzek feminismoak ekartzen digun beste elementu garrantzitsu bada bizitzaren kontzeptua bera, bizitzaren nozioa. Osea, zer da bizitza ona? Eta hor nik uste asko daukagula, begirada atzera bota eta ikasteko, eta gauza berriak ere gaur egungo kontestuetan berpentsatzeko. Ni badago gai bat askok eskatzen nauena, ekofeminismoen gaiarekin nik uste oso lotuta dagoena, eta feminismoan gaur egun ere eztabaida dela, eta da, zeren arabera eraikitzen gara pertsona bezala. Eta gure subjetibitateak, nondikan eraikitzen ditugun zen. Belaunaldien arteko elkarrizketa horretan, nik uste oso beharrezkoa dugula belaunaldi gazteagoekin hitz egiterakoan, ze gauza inporta zaien, zeren arabera eraikitzen duten beraien egunerokotasuna, zein diran kezkak, zein diran minak, zein diran jakin minak, ahalduntzeko eta benetan bizitza onaren kontzeptu hori, kolektiboki definitzeko, zen azken finean gizartean, pertsonak animali sozialak gara, eta zentzu horretan eraikitzen ditugu komunitatean gure subjetibidadeak, ez? Eta gero, eske batzutan, kapitalismoak oso ondo egin duen gauza da individualismoa, ez? Bultzatu erabat, eta interdependentzia hori erabat ahaztu eginda, ez? Edo deskonektatu gara hortik. Eta eraikitzen gara pertsona bezala komunitatean. Horrek ez du esan nahi diluitu behar garenik hor, eta sujeto independiente aske bezala hori uko egin behar diogun horrei, ez? Baina, komunitatean askeak garan einean, ni neube askeago izango naiz. Orduan, zentzu hortan, sujeto kolektiboa eta sujetoaren eraikuntza, eztabaida hori, uste importantea da, eta horre lanarekin izugarrizko lotura dauka egunerokotasunean, ez? Hoi da, biek aipatu duzuna, ez? Ekodependentzia, interdependentzia, azkenean egiten diona kritika bat pixket
sujeto neoliberal horri, hau da, ez da garela individuak, baizik eta individualistak garela, ez? Eta derrepente begirada ekofeministak erraten duguna da, ez kontuz, gu gara, ez gara individuo bat, gara individua handitzen artean eraikitzen garen zerbait edo norbait, eta baita ere, gara oksigenoa, gara lurra, gara ura, eta bar, ez? Eta hoi batzutan atzentzen dugu eta pentsatzen dugu bizi garela hemen jendarte, ez dakit, digital batean, bezalako zerbait, ez? Hola, personak daudela hor airean eta bizi dela, ez dakit zertatik. Batzutan egiten dit grazia ere jendeak erraten duela. Ez, bueno, eske ezin gara airetik bizi, eta nik pentsatu, bueno, lehenik eta behin airetik bizi behar gara, ez? Minimoki. Bai, eta aire danak ez dira igualak. Hori ere igual, ez? Ez da baidatzea zen. Lehengo gunean ere, oso interesgarri izan zen, joan den ostegunean ordizian euki gendun poteo filosofiko bat. Aderi dira antolatzen filosofiako fakultatekoak, olako solasaldiak herri desberdinetan jendartearekin, eta gai desberdinak solasteko, eta galdera, eta taldean gainera adostu zen galdera, dirurik gabe bizileike, dirua behar dugu bizitzeko, eta bizirauteko, eta erantzuna izan zen, dirudanak ez dute kolore iguala, eta aire danak ez dira kolore berdinekoak edo, eta zentzu horretan, hoixe da, guazen adostea zen olako, nola nahi dugun manejatu hori, nola nahi dugun sortu diru ona edo aire ona, bizikalitate, duina justua eta demokratikoa izateko. Berriro ere gauza invisibilizatu horik, airea ikusten ez dugun beharrezkoa den. Hombre, eske ekonomia neoliberalak sustatu duena da, aipatu izan dana, homo economicus hori, BBVA-aren gizona, burgesa... Ezagite ezagutuko duten ikusleek BBVA kontzeptua? Berez, burgesa dan, gizonezkoa dan, heldua dan eta hiritarra dan figura bat, eta hori bihurtzen da arrakastaren ikur. Eta gainera, juten da lanera, dana, inolako interdependentziak eukiko balitu bezala, baina, klaro, pertsona hori lanera juteko etxean norbaitek beste hainbat lan egin ditu. Eta zaintzu dizkio, edo plantxatu dio txaketa hori, edo prestatu dute gosaria, edo bestelakoak, bakoitzaren bizimoduaren arabera. Baina interdependentzia hori erabat, invisibilizatzen da, ez balitz existituko moduan. Eta individualismoa, gainera, arrakastaren ikur bihurtuta, Orduan hori komplejizatzea, porque ez da ere simplifikatzea asuntoa, baina konplejizatu behar dugu, benetan, ekofeminismotik, zer dan bizitza ona, eta nola eraiki nahi dugun hori. Erraten zenuen adibidez, irudi bat jartzeagatik izaten alda, arrakastaen eredu dela Wall Streeteko Otsoa, eta ez erizain bat adibidez. Baina, Wall Streeteko Otsoa ere oso gertu dago, esan nahi dut. Geure privilegioak interpelatzea hor, zeintzu diran ere privilegioak, eta gure inguruan BBVA-aren figura hori ere oso gertu daukagu. Ez dago Wall Streeten, baizik eta, edo gubera. Edo gubera, momentun batean, eta zenbateraino gauden prest, gure privilegioak interpelatzea eta ekofeminismoak aldarrikatzen du banaketaren kultura bat. Eta nik uste krisiko sozial honetan gure privilegiak interpelatu behar ditugu desazkundetik, zer diran benetako beharrak eta banaketa kultura batetik, zaintza kultura batetik bebai, eta elementu horiek apur bat, bestelako aukera batzuk, eta hori ez da ere, hau ere esaten ari nahi zenan, sensazio daukat, pixkat badala sermoi bat, izan daiteke edo bihurtu daiteke, hori da ondo dagoena bezala, Baina iruditzen zait, baditugula Euskal Herrian ere adibideak, ikastolen eraikuntzan, edo feminismoaren eraikuntzan bertan, sormenetik eta elkar zaintzatik, adibideak sortzeko, ibilbide bat, eta sinistu behar dugula hortan, eta egin behar ditugula partekatuta nola sentitzen garen, emozioetatik sartu gabe buruan, zerbait dogma bat moduan ekofeminismoa bera ere. Baizik eta emozioetatik partekatzea gure militantzietan ere bai, nola bizi dugun gure militantzia, zenbateraino eramaten den nire militantzietara nire interdependentzia eta nire beharrak, nire bizitza beharrak eta nire bizitza etapa eta horrelakoak. Orduan, horiek ere, ikasten ari garela, baina badala baita ere,
egin beharretik baino, ez? Egin nahi batetik eta hortik eraiki nahi dugula bizitza hobeago bat danontzat, ez? Aipatu duzu Mirene, baditugula gure eredu ekofeministak ere Euskal Herrian, eta hain zuzen ere, etxaldeko emakumetako gotzoneri galdetu diogu, ea bere ustez baserritarrak ekofeministak izan beharko ziren, edo ez? Ekofeminista baino zerbait gehiago izan behar dute. Nire ustez izan behar dute agroekofeministak. Bueno, hitzok oso potoloak ematen dute, baina bueno, oso simplea da. Ekofeminismoak gehien bat planteatzen duena da, sistema kapitalista honek naturarengan ze ondoriok ditun, eztaz? Naturarekiko erlazioa da esplotazio harreman bat, nolabait ere, eta feminismoak nolabait jartzen du zentroan emakumeak ze paper jokartzen duen harreman jerarkiko horretan, ezta? Baina nekazarioi gertatzen zaigu egoera berdinean gaudela. Osea, nekazariak eta emakumea baldin bazara gainera oraindik gehiago, bizitzen duguna da zapalkuntza hirukoitz bat, ez? Zapalduak gara lan egiten dugulako lurrarekin, erabat debaluatua dago gure lana, osea, erabat prekarizatua, nolabait ere. Zapalduak gaude, zeren azkenean inposatu den eredua, ez? Nekazaritzan da oso industriala, eta nekazaritza eta beltzaintza industrial horrek ez du errespetatzen natura, eta zapaltzen gaitu emakume bezala, ditugulakoz, gainerako emakumeekin, hori, elementu bateratuak, ez? Orduan, 3 aldiz nolabait ere zapalduak horregatik, gure erantzuna, guk planteatzen dugun eraldaketa 3 norabide horietan dijoa. Nekazaritza eredua aldatu egin behar da, ezta? Eta nekazaritza eredu hori aldatzea lotuta egon behar du naturaren errespetuarekin, baina baita ere gizon emakumeen arteko errespetuan oinarrituta. Eta Mirene, bertze galdero bat, pertsonalago hau, zure kasuan betaurreko ekofeministak jartzeak zer ekarri dizu bizitzan? Hola, adibide zehatz bat, labur bat jartzen ahalko zenuke? Bueno, ekofeminismora iritsi naiz elikadura burujabetzatik. Segurazki gotzonek hitz egiten duen begirada horretatik bai. Erakutsi dit nire egunerokotasunean izan da, ez dakit itxasargi bat bezala, ez? Ikusteko, sentitu detelako mina, ez? Lurra nola tratatzen dugun. Eta hortikan baita ere, emakume bezala, ez? Feminismoan zenolako, zapalkuntzak ere ematen diran. Eta orduan nire ekofeminismoak iritsi naiz elikadura burujabetzatik, eta niri lagundu dit hobeto bizitzen. Nire elikadura tokikotzen, lagundu dit saretzen, nire zaurgarritasunak konpartitzen, nire interdependentzia bizibilizatzen, eta nire zaurgarritasuna konpartitzen eta nire interdependentzia partekatzen, hobeto bizitzen. Orduan bai elikadura burujabetzatik eta baita ere feminismotik zaurgarritasunetik, niri lagundu didana da hobeto bizitzen, egunerokotasunean, bai? Saretzerakoan eta abar, eta ni oso eskertuta nago. Eta orduan, batzutan ematen digu olako, bertigoa batzutan gauza batzuk aldatzea, baina hobeto bizi nahi dugu, ez? Iruditzen zait, zentzu onenean, ezta? Pisket oroitarazi dat, Mirene erranduzunak saio alkaizak bertso finalean errantzuen azken esaldian, ez? Margenetatik ere bizitza ederra dela, eta erraten aldugu zaurgarritasuna konfesatzetik ere bizitza ederra egiten dela, ez? Bai, nire unibertsitateko kuadriako batek esaten zian unibertsitate garaian Josuse fuertea zaran, ez? Esaten zidan. Eta rol horretan, ez, askotan sentitzen gara, horrekin bizitzen ikasten dugu. Baina rolak ere, eta feminismoak, zenbat erakutsi digun, rolak eta estereotipoak kuestionatzea, eramatea, eta bizitzen ditugunak ere bai, zenbateraino
zaurgarritasunetik eta interdependentzia iskutatzen duen edo zenbateraino laguntzen diguten hori bisibilizatzen eta erabat barrolak kuestionatzea eta zaurgarritasunarekin konektatuak egotea, iruditzen zait dela opari bat. Bizitza opari bat. Eta egile da gaur egun, igual hori oso margenetatik bizitzen dela, eta ez dela gizartean orokorrean barrakastaren ikur, baina, COVID-ak ustete zerbait erakutsi du horretan. Gertatzen dena inertzia oso fuertea dela, ez? Baina, hortxe. Nik erran dut gizon bezala, nik uste adibidez erraten duzunean ez naiz hain fuertea, ez? Edo erraten duzu, nik ere sentitzen dut eta gaizki pasatu dut, adibidez, hori da askatasun bat ikaragarria, ez? Horrek ematen du lasaitu bat izugarrizkoa, zeren bertzenaz joaten gara hola enrokatzen, bihurtzen gara marmol puska bat, eta gero horre egiten du eztanda edo zein tokirik. Mirene, unekin iritsi gara pixketea saioaren bukaerara, saio guztietan eskatzen dugu bi gauzatxo, ez? Batetik da, ea gomendatzen alduzun, pelikula bat edo liburu bat, gaiarekin zer ikusia izaten alduena, eta bertze bat beti ekintzara pasatu ahal izateko, zerbait aldatzea gure bizitzetan, ekintzatxo bat, ohitura bat aldatzeko. Liburua nik orain dela gutxi irakurri dudan bat aipatuko nuke, eta horrekin dokumental bat konpentsatzeko edo osatzeko, hobeto esan da. Eta da Basa, Miren Amurizaren Basa liburua, uste barruraino sartzen den landa eremuko emakume baten, baserriko emakume baten bizitza, eta izugarri ederra iruditu zait, bai nola dagoen idatzita hizkuntza aldetik, eta nola jasotzen den, idealizatuta askotan, ekofeminismo baita ere, esentzialismo batean, baserria, natura, emakumea, egiten den binomio horietan, hori pixka bat apurtzen duela iruditzen zait eta interesgarria da. Eta horrekin batera, bide berriak dokumentala, nolabait elikadura burujabetzan eta baserria bestera batera ulertzeko eta eraikitzeko etorkizunari begira ematen ditulako proposamenak. Eta uste osagarriak direla, bi horiek. Eta ekintzara pasatzerako nik egunerokotasunean planteatuko nukena da goizero galdera bat geure buruari egitea. Eta da, edo egiten ditugun, egunean zara hartzen ditugun erabaki horietan, eta da zer behar dut hobeto egoteko. Galdera hori egitea norberari, energia konsumitzen dugunean, elikadura gaiak antolatzen ditugunean etxean, zaintza ardurak banatzen ditugunean, janari erostera joeten naizenean, zenbateraino horiek hobetzen duten gure egunerokoa, Eta dena den uste dut eraldaketa ez datorrela norberatik, iruditzen kolektibotik datorrela. Baina, ekintza hori egunerokoan, hori iruditzen zait badala kuestionatzea, dala bidea, horretarako. Hori izan zen guztia, Mirene, eman diguzu, zer pentsatu, orai bakoitzak ere lan egin beharko du etxean, irakurtzen, kolektiboki antolatzen, pentsatzen, deseraikitzen, eta bar. Eta, pixket gaurko mezuan ikuste izaten aldela, margenetatik bizitza ederra dela, eta aldi berean ekodependentziak eta interdependentziak egiten dutela bizitza eder, ez? Eta horrekin, mil esker handiz, Mirene, eta zuri Gorka eta danoi, plazer bat izan da, benetan. Hoixen da. Venga, ba. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.